Jon, hause mezu bisaldura be ikastolatik. Hezkuntza sistema berri bat eraikitzeko topaketak egingo dira eguenetan. Hombe! Pertsonak ezi eta pertsonak hasi euskal kurrikulumetik eraiki eta euskal herria bere osotasunean landuko duena. Baiene, pentsaten dute lerro basalto inotela. Aziza maztetan! Nolako gizartea nahi dugu etorkizunean? Hene! Zoze, harrapaut, mire lagundu, honek inderra asko duketa! Bator, harrapaut, zoze, inderra darra duket! Tiretu, mire! Gizarte baten ezurdura, hezkuntza da. Azurre petenen, bijatez da, mire lagundu! Hezkuntza lege barrirako eztabaida prozesua. Karri zario, salabardu edo, tiretu! Zaretu, ideiak arrantzatu, elkarbanatu. Harrapaudut! Kosta ezta? Bale, kosta ezta atrapati, baina... Bale, listo, barai. Junda, hau zan dana? Nio, honeaz mesuaz neu atrapana be amun, eh? Bo! Eta oin barriro hazi bihar? Pertsonok ezi eta pertsonak hazi. Badamaz ise!